duen zinta berehala ze entzun. Errespetua ematen zidan. Luzaroan ikuse ez digun, turreko bat ikusten dugunean bezala. Handik enun egun batzuetara. Zerea, aibukean sartu eta lehenengo pista entzun nuen. Arritu egin nintzen. Osabaren ahotsa, ez zen gaizorik. Zegoenean bezalakoa. Indartxo sumatzen zen gizona. Osabaren azken, oroi txapenetako bat hause zen. Ospitaletik bueltan bidali zuten etxera. Hilabete gutxitako bizitza zuela esan da etxean. Pilota partida bat ikusi genuen telebistan elkarrekin. Denok telebistari begira bageunden ere. Osaba ez zionari begiratzen. Pilotarien gora bere begeri kasurik egin gabe guri bea geratu zen partidua osoan. Telebistari zo egin beharrean etxekoei begira. Histerioterapia egiten diren elkarrizketetan, beharrezkoa da lehenik eta behin solaskidea lasaitzea. Ahaztu egin behar zaio elkarrizketetuari norbait bere ahotsa garabatzen ari dela. Eta ondorioz, hasierako galderak errazak izaten dira, samun erantzutekoak. Esate baterako, galdetzen zaio noiz eta non jaio zen. Horixe egin zuen Barrutia irakasleak gure Osabarekin. Itondu zion jaiotze eguna eta noiz izan zuen lehen itsasoratzea. 1928ko irailean jaio zela erantzun zion Osabak. 8 urte baino ez zituela gerrak harrapatu zuela eta ez zuela eskolara ebaterik izan. Bera eta anaia ziren etxean txikienak eta aitak eta anaia zaharrenek ihes egin zuten herritik nazionalistak zirelako. Bermeo ibili omen ziren gudarien txatarratzen aita gurea izaneko ontsi batean. Gerra bukat eta herrira bultatu zirenean, epaiketa egin eta deserratu egin zituzten eta aitak Pasaian igaro zituen urteak arrastetan lanean.